Bueno, arratsalde danoi, eta hori etorri osoko bilkurara. Hasi bainoren, aipatu nahi dizuet, edo gogorarazi batez ere bozeramaileei grabatzen ari audio hau ordenagailuan hor, eta mesedez ordenagailu mikrofonoak asko gabe piztu. Bale? Itzegin apatu. Normalian piztu, baina, bereziki, ondo da. Bueno, lehenengo puntuak inaziko behar. Aurreko bilkurari, 2021ko azaroan 25ko bilkurari dagokion akta zirriborroa onartzea, hala badagokio. Eta ekarpenik aldaketa ditu zerbait aurreikusten duzu? Bala, bozkatu modu, bale? Aldeko bozkak? Bale, bigarren puntuan alkatearen dekretuen kontrola. Horren esan nahi dizuet azuan horren, 729 obra baimen bada eta eskatu dute, eskaria egin duten herritarrek bertan bera uzteko orduan zerrendan dago osatuta. 629. Hori da, hori bertan bera geratzen. Eta baina ontzian bezak ditudaren bat baren badezuen. Bai, hori da. Zerbaki egiko, zu begien... Mikrofonoa bezuen. Nireak aldelengo da 600 eta nagotabi. Eta terrazako tasarekin desastasuna. Dago... Ez dago zadoz horreikiko zen, ze pasau dugun eta zein lauki. Hori, pasatu zen terrazan kobratzen dena, eta bate, orkestu zuen kexa bat, zanez, ja, zehatz-mehatzen gogoratzen zentu ziren zergatiak, baina, zauela ados, bizigaren egoeran gehiagi egurtza da, eta hori, zan ukatu izitzaion, eta zitzaion ordenantza dala, eta hori ordendu zuela. Hori hogasunean bikatuen izan zen, kexa moduko bat edo izan, eta berez ordenantzetan azaltzean tasa horiekin egitan kalkulu bat, eta hori kobratu zitzaion, eta zegokion bezala. Orduan, berak entzan kexa bere, ez ezko erantzena mazet. Beste bat, 6-6 lakidetza itxarmena dagoetan mugitu gara, artean deba ibaiko eskuabilaren garapenako hasierako onarpena, bezala dut. Hori da, multikuta debako batera egin beharreko erabakixatu hartan batera. Bai gure arauzu ziraietan eta bai multikoko arauzu ziraietan esparru hori jartzen du bi udalen artean xertasun azkerlan baten bitartez erartu berdala. Orduen, hori martxan jarteko, da hitzarmen bat, hitzarmen hori lehenbizi alkate biak onartuko dute, jendearrean jarriko da, eta gero udal batzara ekarriko da, zuek hori zen eman dezazuen. Alegazioak aurkezten badia alegazioekin, gero beste da, zer da. Beste bat, 6-7 bat, da egungo zentroan animazio jarduaren kontatutuaren aldaketa. Hori da, okorrak dialata beste pertsona bat. Hori, aurreko urtean horrela egiten duen, gabonetako okorrak hartzeko eguneko zentroko langileek hor ikusten zen beharra zegoela kontratazio berriak egiteko, eta aurreko urtean egiten duen bezala bizitzenekin ordu gehiago sartzea beraiek eta animazio horiekin hurbiltzea zegoen erabiltzaileen demanda eta horrela ez genuen eguneko zentroa kontratatzen.
inbertsio berririk egin da. Orduan, igotzea horretara segon kontratua. Eta gero, 6-7 lau, bat etziartzen ingaiaren programa kontratuaren amaiera bat, eta gero idazkari teknikoa izan da dena, eta gero itxerten da ingaiaren. Hau bian, bat, kontratua egiten du. Hoi egia lotuta Balbine kontratatu zen enplegu programa baten bitartez bakatu. Itziar eta deba, batez itziago egitura administratiboa martxan jartzeko eta orduen derenian programa hori amaiera ematen zaio eta bigarrenean izendatzen da Balbine bitarteko funtzionarioa lan hori beteteko. Zaiten dugu, amaiten dugu bat, eta hartzen dugu beste kontu beste lan egiteko, baina persona berdinari. Bai. Eta gero amaitzeko dakat denen kanala hotelako terrazan, Balbini gabe egin den obra, bizena ezeteko egindakoa, egintzako legezkortasuna berrezartzeko. Hori zina ez dut, botatzen badugu hartzea, gero zeiten dugu. Hor intzan, kaimenik gabeko obra bazan, orduan geratu zen, aztertu da eta ezezkoa mantzaie baimenari, orduan egindako hori desegin bako dute. Hirugarren puntuako, Bialan enpresak kudeatutako 2021ko trafiko isunei buruzko alkatearen dekretuen kontrola. Ezagik du ema ez da? Laugarren puntua, 2022ko aurrekontu orokorra onartzea hala badagokio. Aurrekontu ez ditzen daike luz eta zabal, baina saiatuko naiz modu argian eta laburrian, baina eraberdian argian, igual atal bakoitzeko kontu esanguratsuenak edo aipatzen. Eta, hasiko naiz esaten, 2022ko aurreikusi dugula aurrekontu konsolidatuak 8.900.000 eurokoa, gutxi gora bera. Hortik Debako udalana izango ditzake 8.000.000 edo, Debako udaleko aurrekontua. Auzo udalekoa 1.050.000 euro eurokoa. Eta Deba musikaren patronatua 600.000 eurokoa. Diru sarreretan esango ditut baita ere esanguratsuen aldeana. Batetik foru funtsa, hori gogoratzen bazate 2008an sekulako murrizketa hori ikusi izan, ariketa hori genuen, aurrekontuak onartutako, eta 2008an pixkate foru funtsa hori handitu da, eta 2008ako ere, aldunditik jakinarazi zigutenez, aurre ikusten da Debarako 4.200.000 euroko diru partida, diru kopurua. Horrez gain, zerga nagusixena azkau, ondasun igazkinen zergan gutxi gora era 1.000.000 euro, ibilgailu eta 100.000 euro, enpresa jarduera eta 100.000 euro. Hori egia normalian, ordenantza fiskalen arabera kalkulatzen dianak, eta gero daude beste batzu, horrenak edo aparkalekoenak eta isunenak adibidez, 2021ko jardueraren arabera edo aurten bildudan diru kopuruaren arabera, jarri dianak gutxi gora era. Gero gastuetan, pixkatora batzordeka errepaso bat egiteko, dakau batetan, barne regimenian, Debako udaleko aurrekontuan ia, neko berrogei edo neko ia erdia izango ditzake, 4.000.000 euro batzatu. Eta horren horitzake baita auzo udaleko partida 1.000.000 eurokoa da. Hori izango ditzakola potoluena. Eta hor, pixkate personalan arabera izaten da baita ere, edo bajen arabera ere, kontxa bat pixkatare handitu ditugu eta baina entzian soldata dagokien euneko biko igoera eta olako aplikazio batzuekin dira.
hori barne regimenean. Gero, gasolinean adibidez, justu azkenengo urteetan 350.000 euroko amortizazio eduki du urtero, eta urtean bukatu dago antxe azaruan hori amortizazio hori ordaintzea, eta orduan 2022ko ez da amortizazioetan aurreikusten, orduan ogasuneko partida oso txikixa daute, 2.200 eurokoa bakarrik, interes eta komisio batzuk ordaintzeko. Hirugarren batean euskara eta kultura, horrak euskara batetik euskaltegian talde bat gehiago aurreikusi da, notiziona da hori. Eta bestetik euskaran sustapeneko poltsa pixkat indartu da eta indiana da sailkatu. Lehen poltsa baten sartzezian hiru partida bakarrian, gai ezberdinak eta bain bakoitzari eman zaio bere partida. Kultura haure pixkak indartu nahi izan da, eta indiona da pixkak pandemia aurreko diru kopuruak berreskuratu. Jaiak eta batez ere, horre murrizketa inenuian 2008an, sekulako murrizketa izan zen batez ere kultur eta kirol eta ekimenetan, kasu honetan, kulturan kasuan, jaien berreskurapen hori, eragileekin hitzarmenak baita ere, mantendu, gero kultur taldeen laguntzak eta baita ere, ondareak. Eta hor bai, partida berezi bat sortu deula telemogika izenakin. Gizon bezala, irailean 16an 40 urte betezialako telemogika itzala, eta aipatu genuen, urte betean zehar edo, ekitaldi edo jarduera ezberdinak antolatu nahi ziala, eta aurreikusi da 55.000 euroko partida. Gizarte zerbitzuetan, hor batetik, pandemian sortu dian beharrei erantzun ezen du, partida horiek mantentzia erabaki dugu, zaintza sarean adibidez, hezkuntza errefortzuana, horiek beharra dagoelako, zoritxarrez, eta segurako importantia dela horiek mantentzia. Gero etxez-etxeko zerbitzua eta honeko zentroan eta hor doikuntza bat dugu beharran arabera baita ere, erabiltzaileko kuruan eta arabera. Eta horrez aparte, aurreikusi ditugula, hainbat inbertsio gizarte etxean, gero egoitza ikerketa baita ere, aurten lantzen hasitako edo azaroan lortu dugu diputazioarekin bilera bat egitea, eta egoitza ikerketa egiteko 18.000 euro, pixkat datozen 10 urteetan, deban ongoan bilakaren arabera, ze behar ongoan aurreikusteko, eta gero zen motatako residentzia, zen motatako zaintza izan behar baita ere ikertzeko. Eta horrez aparte, etxe bizitza lokailua. Aurten, gota batean aurreikusita genuen partida bat, eta hor oinarri saia onartuta daude. Orduan, urte hasieran asmoa da deialdi saitia, eta etxe bizitza lokailuan dauden herritarrek aukera egiko dute, baldintza batzuk beteta, diru laguntza horiek eskuratzeko. Hirigintzan adibidez, horrela esan guratxoenak, azkau batetikan, txosten eta irizpen teknikotan, 12.000 eurotan handitu dugu partida hori, iritzusakulako hainbat azterketa egiteko beharra dagoela, adibidez udalerekin batzutan, Agirre-Jauregian edo gizarte-etxean daude bazitasun arazoak, eta izan handu arazoak eta bat. Aldatx, frontoi gainean gune horrei, gergaitze bat edo inalizateko aztertu nahi dut ze datako instalazioak edo zein daiteken hor, edo estate bat ere daiteken, adibidez. Eliza inguruan ere berdin, Elizan ere ezetasun arazoak eta daude, orduan horrela azterketa bat inbarko da, eta zian menditikan ere ditzen dian zeak eta horiek eta pixkat saizteko. Merkatuan ere ekinak hau baita ere hor, hori ere patrimonioekin harmanetan gaude eta berdin ze modutara gergaitu daiteken. Eta gero adibidez, ondartzako pasioa eta aurreko legealdian aurre proiektu bat bazan, eta egarren asatu dut jaso du proposamena hori berreskuratzeko, eta pixkat, zubisa bukatzen danean, udaberri izan, aztertzeko, ze eratara moldatu daiteken, edo berritu daiteken, edo txukundu daiteken pasio hori. Gero baita ere, proiektuetan, jalantzen hasita daude ludotekan proiektua, aparkalekoak ere hor daude, balorazio oso nahi dugu aurten egindako berrantolaketak batez ere herritarren aldetik, baina egisa da, aparkaleku falta hori badagoa, orduan hori ere aztertzen jarraituko dut. Eta gero, energiak estenako partea edo kooperatiba edo pixat
nahi du baita ere aztertu abertzea aukeran daiteke, eako taldearen aldetik jaso proposamen hori eta hori ere proiektuen artean. Eta gero azkar, bi inbertsio batetik, Osio bi eraikina guantxa azaruan erosi dana, hori botatzeko eta inguru hori pixkat txukuntzeko asmoa, Osioko sarrera ere pixkatu hobetuz. Eta gero, Zumarriko partaidetza prozesuan, horre tren estaziotikan kioskora bitarteko gune hori dana, horrei buruzko proiektu basikoa egiteko, aurre ikusi du 75.000 euro. Eta asmoa da proiektu basiko hori, Europako funtsetara aurkeztia. Eta baia suertia dagoan, eta dirudi laguntzaneko potentziak egongo diara, eta gutxienez aukera dugu alduko eta ia zerretatzen. Gero, zerbitzu obra eta ingurumeneko batzordean, hor dazkau baitaren hainbat atal, batetikan energian inguruan, instalazio elektrikoak gehiago jartzeko, oka ikuskapenak eta egin eta gehiago jartzea, eta gero, kiroldegian abidezu plaka jartzea, riteria guneratzen jutia baitare, hori jasita da, baina, pixanaka, riteria publikoa guneratzen jutia komeni. Gero txukunketa batzu, txuko fatxada eta ondargain eta dolako txukunketa egiteko asmoa. Ingurumenean adibidez plastiko bilketa aurre ikusi dugu, bai itxaso, ondartza eta ibaiko inguru horretan. Eta gero, hasita daude aldaketa klimatikoan azterketa bat egiten, eta orduan horrei ere jarraipena emateko, partida, 18.000 euroko partida aurre ikusi dugu. Eta urrengo batzordean berdintasunean, hor, kontu esanguratxoa izango litzake, batzordean aipatu genuen, bi astez behin etortzen da berdintasun teknikarisa, oso dedikazio txikixa da, eta orduan proposamena izan da dedikazio bikoiztia. Orduan, hastean behin berreko litzake, eta pixkat baita ere, beste lanketa batzuk itiaz gain, bigarren berdintasun plana martu genuen justu pandemia hasteako, eta orduan, ekintza planakin, horra jarretzeko hori izango da gakoan. Parte hartzean, hor aurten izan da partaidetza, pixkat atal nahiko garrantzitsua. Guantxe azarrukaran tailerrak eta Zumarrikoak eta India, eta asmoa da pixkat bide horretan jarraitzea. Zapatuan nintzen Zumarrian buruzko lanketa hartan jasotako informazio horren lehenengo aurkezpen bat. Eta asmoa da urtarrila bukaeran edo, hori partekatzea herritarrekin, dozer moduko informazio mardulago bat zabaltzea. Eta horrez gain, erabakitzea zein izango da partaidetzako hurrengo gaixa du. Gutxienez, hasi dugun lanketa horrekin jarraitu nahi du. Eta hezkuntza gaztea eta kirolian, aurreikusita hau eskerrilea batzun instalakuntza, inbertsio batzuk gai horretazarreko belarra aldatzea eta kiroldegian ere inbertsio batzu, gimnasiako lurraldatu eta esetagarritzeko gunetxo bat jarri kanpoan. Eta gero baita ere, azoka egiten dituan, merkatuko ere ikinan euten dianez baserritarrak eta, hor, asmoa da ikasteko gela bat edo ikia. Fiskal urteiko urte gisa ikasle bildu dagoentzate neko mugatua danez, gorra aukera bat edo lehituletan. Eta ekonomia sustapen eta landa garapenean, lehen aipatu duten merkatua berriekina aztertzen jarraitzeaz gain, eta pertuan zehaztu zean ekintza planeko ekintza horiekin jarraitzeaz gain, nahi duten pixkat bilbide naturalak eta balioan jarri. Bai bertako herritarrentzat eta kanpotik etortzen dianentzat edo turistentzat ere, beste eskaintza pixkat landuagoa gai honei dagokionez baikitzea. Eta hor, azkenengo urtetan bezala, gazta eta gizakia proiekturako edo, aurre historiaren baiarako proiekturako, beste 50.000 euro aurreikusi ditu. Deba musika patronatuari dagokionez, hor, elkarte hitzarmenekin jarraituko dugu aurreko bi urte hauetan bezala, 2020 eta 2021 bezala, 125ko murrizketa adostu zen, eta horrekin jarraitzeko asmoa. Eta gero bai aipatzeko, Eusko Jaurlaritzatik diru laguntza handiagoa jasoko dela berez datorren urtetik aurrera, eta hori ere pozteko, azkenean udalak asumitu zuen arte, eta 650.000 euro gehixo jasoko dira, Eusko Jaurlaritzatik, eta
bueno, hau ez gain, baita ere inbertsioak, orokorrean aipatu ditutu hor desente, 251.000 euroko inbertsioak aurreikusi du proposamen honetan, eta pixkatola zea bat inda, errepaso bat edo inda, hori izango litzake pixkat aurrekontuen ezean, labur pentso bat, eta gero talde bezala, Bilduko lan talde bezala edo, bai esan nahi dugu, esfortzu bat nahi izan deula, 2021ko aurrekontuak onartu zeanean, pixkat erronka jarri genuen buruari aurrekontuak, 2022ko aurrekontuak abenduan onartzeko, danok egin dugu azkenean esfortzu hori, eta iritsi abenduan 21ko osoko bilkura honetara. Bai, azpimarratu nahi du, gizarte zerbitzuetan eta kultura eta parteetan 2022ko indar berezi bat jarri nahi duela, beste arlo guztiak ahaztu gabe noski. Eta baita ere segin nahi duela, pixkatu gainarteko lan egiteko modu honekin, elkarlana, bai alderdiekin, auzolarekin, udalaz gaineko beste erakundeekin, eragileekin, parteetako dinamika horrekin baita ere. Eta, hola esateko, neko aurrekontu konpletuak dira nahi ditzegu, eta eratzen bakarrekan eskerrak ematea lehenengo taldekidei, batez ere beti nirekin eta lako aurrekontutan. Baita ere alderdiei, zuen ekarpenak ikarapikan, Enrique bai, nire optimizia bere eskerro lezioak eman. Auzo darari baita ere, haiek ere, azkenean adostasunak eta desadostasunak, baina, tanok landu hariko duen gauza dira eta horren berdizio gauza hori, eta segiko duela lania baita ere, eta jesuzi. Aguantatzen beste aldaketa, hain beste berzio, eta eskerkon dala baita ere beti impresiotea laneko. Orduan gure altik hori, oain zuena da, eta txandaka ingo dugu, aztu gabe mikrofonak piztuta, bale? Bueno, creo que tenemos puntualizaciones sobre el presupuesto de 2022. En primer lugar, desde la Renausa, me gustaría señalar que estos presupuestos son los últimos de esta legislatura, que como antes de esta colaboración vamos a ejecutar completamente y por ello sumamente importantes, ya que marcarán el futuro de Chile. Son los presupuestos exigentes y a su vez equilibrados, que ascienden a 9,9 millones de euros y sin la necesidad de solicitar financiación para poder realizar unas inversiones del orden de 700.000 euros. Creo que pocas veces se puede decir esto. Después de los ejercicios marcados por la pandemia, estos presupuestos recobran tanto el nivel de ingresos como de gastos de la situación anterior, si bien los últimos días nos están volviendo a marcar una tendencia preocupante. Desde la Renausa hemos trabajado de forma activa en la elaboración de estos presupuestos, aportando ideas y incorporando partidas para el desarrollo económico y social del pueblo de León, siendo las más significativas, por ejemplo, la remodelación del paseo de la playa, la biblioteca, el estudio de los nuevos aparcamientos y la posibilidad de avanzar el proyecto de los SIG. Por todo ello, vamos a dar el sí a estos presupuestos, si bien nos gustaría trasladar varios efectos importantes a tener en cuenta. El proceso de los presupuestos no ha sido tan participativo como se hubiera deseado. Se ha trabajado intensamente en la Comisión de Hacienda, pero no tanto en las diferentes comisiones, incluso en algunas prácticamente se han tratado. Sugerimos que se deben revisar, en principio, las diferentes propuestas de las comisiones y posteriormente trasladarlas a la Comisión de Hacienda. Estamos viendo que con varios esfuerzos se centran sobre todo en las áreas de euskera, cultura, servicios sociales y participación, que si bien las consideramos muy importantes, no lo son menos las áreas de personal y urbanismo, y en concreto la situación de la vivienda, y que por tanto se debe igualmente impulsarlas. Actualmente nos encontramos con una buena situación en cuanto a recursos, tanto económicos como de personal, por lo que consideramos que se debe establecer un calendario para poder ejecutar proyectos importantes que vienen de 2021 y los establecidos para 2022, ya que de ello depende el futuro desarrollo del pueblo de León y Chile. Desde el grupo de JPNV, y bueno, ya, como os hemos comentado anteriormente, hemos participado en la elaboración
proyectos, hemos hecho algunas propuestas en la fase de negociación, pero bueno, con la intención de fortalecerlos y trabajar en unas áreas estratégicas que pensamos que podían reforzar las cuentas generales del Ayuntamiento. Sí hemos visto voluntad por parte del equipo de gobierno en trabajar en estas áreas, pero no vemos un reflejo muchas veces en unas líneas concretas de partidas en el presupuesto. Por esa razón, nosotros nos vamos a abstener, no va a ser un voto en contra de los presupuestos, porque en líneas generales lo compartimos, pero sí que hemos hecho el esfuerzo de reforzar esos presupuestos con esas propuestas. Tampoco vamos a dar el voto favorable ni el contrario. Nos vamos a abstener, pues bueno, con la intención de que esto vaya adelante y podamos ejecutarlo de manera ordenada y llamando a esa voluntad de trabajar en las propuestas que les hemos formulado. Ondo, eskerrik asko bioi, eta, zure ekarpenak ere jasota geratzen dira, eta horrengorako, kontan ikustuko. Bozkatu dugu, aldeko bozkak. Isidor eta ane baita ere. 10, aldeko bozkak. Abstentzioak, markatu geratzen. Abstentzioak. 3 eta ezezko bozkek kontrako bozkek eta. Onartuta geratzen dira orduan aurrekontuak, 2022koak, eta orain, urte hasieran urtarrilean aurrekontua onartuta edukitzeak, gure honeak izango da, lagundu eguia plangintza eta gutegi bat antolatzen, urtean hasieratik, eta ia horren urtetan ere horrela jarraitzen. 5. puntua du. 2021ko enplegua eta tokiko garapena sustatzeko proiektuak, lanbide Euskal Enplegu Zerbitzuak diruz laguntzen dituena gauzatzeko, Elgoibarko, Soranozteko, Mendaroko, Debako eta Mutrikuko udalen artean burutzen den gestioa Debabarreneko lurralde eremuaren esku uzteko hitzarmena sinatzea. Bueno, hau da, urtero sinatzen dugu hitzarmen bat, enplegu planaren kudeaketa Eusko Jaurlaritzatik horrela izan behar da esaten dute, Elgoibarrari egiten diogu berak egiten duelako kudeaketa eta hitzarmen honetan onartzearekin kudeaketa hori aurten ere beraiek egin dutenez, onartzen dugu horrela izatea. Eta gaur onartu datu osatu dugu. Zerbait esan ez? Ez gu gizartean gure postura egun eta gu Onartu dugu. Bozkatu dugu, aldeko bozkak. Seigarren puntua du, eukalipto landaketen moratoria mozioa onartzea hala badagokio. Hau da gai bat, azkenengo urtetan, hasita lehenengo banda marroian gaitzekikan eta horren ordezkapena ze modutan ematen nahi dan ikusita, bai Gipuzkoa eta bai Bizkaiari bastante afektatzen ari zaion gai bat. Azken hilabetetan, herri desberdinetan lantzen ari dira nola ekidin halako eukalipto landaketa masifikazioa. Eta modu bat ikusite duengo, landaketa horieri moratoria mozio bat sartzen. Inguruko herrietako moratoriak aztertu ditugu batzordean, prestatu zen taldetxo bat moratoria modelo bat lantzeko, landu zen eta onartu genuen batzordean eta irakurri. Eukalipto landaketen moratoria mozioa, justifikazio. Gipuzkoan, azken egizkoa urteotan, pinus insignizatik gaixotasunak direla medio, zuet landaketa ere zabalak moztu dira eta mozten ari dira epe motzean. Horrek ingurumenean dakartzen ondorio kaltegarriekin. Pinu landaketa moztea gaitik, diru laguntza jaso nahi badira, aldundiak landaketa berriak egitera behartzen ditu jabeak. Eta asko landaketa berriak egiteko espeziak aukeratzen ari dira. Egurraren sektorearen interesi jarraiki,
mosketak 20 urteko mugan burutzen dira. Baina 2017ko abenduaren batean Espainiako espezie exotiko inbaditzaien katalogoaren batzorde zientifikoak aurkitako txosten batean eukaliptus zuhaitzaren barietate guztiak izaera inbaditzailea adierazita aho batez gomendatu zuten baso guztiapenetarekoak diren eukaliptus espezie guztiak espezie exotiko inbaditzaileen Espainiako katalogoan biltzea. Espezie horiek inbaditzeko arrisko handia dakartelako. Eren ezaugarri biologiko, fisiologiko eta ekologikoaren ondorioz. Honekin batera, batzordea bere txostenean puntu handiz ibiltzea sarrera eta landaketa berriekin gomendatzen zuen. Eta era berean, desagerrarazteko neurriak ezartzea inbazioa gertatu baino lehen. Bere lurraldean edozen eukaliptus espeziearen naturalizazioa ikusten denean. Estateko gobernuak ez du izendapen hori indarrean jarri eukaliptuek interes ekonomikoa dutelako. Eta hori argudiatuz, espezia inbaditzailearen izendapena geldiarazi daitekeelako. Baina ikuspegi zientifikotik ez da jartzen auzitan inolaz ere espezie horren izaera inbaditzailea. Berriki, 2008ko urtarrilean, Eusko Jaurlaritzako ingurumen saileko natura ondare eta klima aldaketaren zuzendaritzaren agindura, EHU eta Arantzadi zientzia elkartearen arteko elkarlanean aztertu dituzte eukalipto landaketak EAen eragiten dituzten ingurumen kalteak. Eukalipto landaketen ingurumen eragina, Arturo Elósegui, J. Lizaga, Cabido eta Alardia. Txostenaren emaitzak ez dute zelantzarik ikusten. Eukaliptoen eragina kaltegarria da ingurumenerako. Eukalipto landaketen edatzea kaltegarria izateke lurzoru eta hidrologiarentzat. Hala nola, biodibertsitatearentzat. Natura ondareari eta biodibertsitateari buruzko abenduaren 13/2007 legearen 74. artikuluan ezarritakoaren arabera, Euskal Autonomia Erkidegoak eskumena du espezie exotiko inbaditzaileen katalogoak iratzeko, haiek desagerrarazteko beharrezkotzat jotzen diren debeku eta ekintza osagarriak ezarriz. Beraz, lehen izendapen hau egin eta espezie honen landaketetan debekua ezarriko duen legea, garatzea lehentasunezko eginkizuna dela pentsa daiteke. Bitartean, eta aurreko guztia kontuan izanik, honako mozioa formulatzen da. Bat, Euskadiko toki erakundei buruzko 2/2016 legea dioen moduan, mendietan egiten diren jarduerak eta erabilerak antolatzea, kudeatzea eta zaintzea udalerriko eskumen propioak dira, eta lurralde eta hirigintza plangintzako 2/2006 legeek udalerri bakoitza herriko ingurumena era egokienean mantentzeko neurriak hartzea ahalbidetzen du. Hau kontuan izanik, Euskal Autonomia Erkidegoak espezie exotiko inbaditzaileen katalogoak eratu arte eta espezie hauek desagerrarazteko beharrezkoa jotzen diren debeku eta ekintza osagarriak ezarri arte, Debako udalak eta Itziarko auzo udalak herriko baso ustiapenetan eukaliptus espezieak landatzeko hemen eskariei moratorio bat ezarriko ditu. Bi. Kontuan izanik Euskadiko basoetan eta baso lurretan eukaliptoa duen presentzia, lurra hauen bioaniztasuna, produktibitatea, biosortzeko ahalmena, bizitasuna eta gaur egun eta etorkizunean izan behar dituen gizarte eta ekologikoak kolokan ipintzen dituela, Debako udalak eta Itziarko udalak Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio ahalik eta lasterren ireki dezala espezie exotiko inbaditzaileen Euskadiko katalogoa. Eta berehala ireki dezala eukaliptus espezie desberdinak bertan sortzeko administrazio prozedura. Hiru. Debako udalaren eta Itziarko auzo udalaren osoko bilkura foru aldundiei eskatzen die, baso politikak alda ditzatela beren lurraldeetan eukalipto eta espezie inbaditzaile kontsideraturik daudenak gehiago landatu ez daitezke. Eta titulartasun publikoko zein pribatuetako mendietan egun dauden eukalipto zailen ordezkapen ordenatua planifica dezake. Hiru puntu ditzuk izango zian morataiako eskaria. Nosotros vamos a votar a favor, pero sí queremos una puntualización y queríamos pedir que el Ayuntamiento de Deva, haciendo suyas las políticas forestales de la Diputación Foral de Guipúzcoa, priorice también las plantaciones alternativas al eucalipto, con medidas incentivadoras, ayudas y de fomento consensuadas con la Diputación. Simplemente eso, vamos a votar a favor, pero puntualizándose ese tema. Bozkatu aldeko bozka.
bilkurako azkenengo puntua eskarita banderena. Aurreko osoko bilkuretan bezala lehenengo igual aipatu zen eskari edo galdera eskatzen eta gero erantzun. Zuria aipatzen da. Tres preguntas más que nada son de cómo es la situación de las casas tasadas, el tema del hotel, si se ha comprado algo al final, y si en el puente se siguen los plazos marcados como estaban hechos. Y luego quiero una aclaración porque el otro día de sábado, cuando terminó la reunión de la presentación de la clínica, pues se quedó en que se iba a hacer para adelantar los plazos la contratación de un equipo, bueno, de una empresa para presentar el proyecto. Ahí nos hemos quedado un poco en duda sobre si esa empresa va a presentar los proyectos antes de terminar, es decir, el día 20 es día 20, bueno, a finales de enero son las que se supone que vamos a tener ya el informe, o sea, esa empresa, de acuerdo que hay que adelantar los plazos para entrar dentro de las subvenciones europeas, pero se nos quedó un poco, nos quedamos un poco, nos quedamos un poco así clavados, un poco aclaración cuál es el trabajo de esa empresa. Gracias. A ver, etxeta sartuaren inguruan. Igual, Jose Luis, lagundu aldigu, printzipioz hilabete honetan zubiak ustenek abenduak amarean edo inguru horretan onartzen zian aldea behin betiko eta orain ja deialdia egin beharko zen. Jose Luis, hor daude ez da, deialdia egiteko fasilitate. Horrela da, eta faltala argitaratzea deialdia ilaian urrian onartu zena, baina boletinera bialdu eta prozesu guztia martxan. Boletina zen bat egun, eta bat boletina, Bai, oinarriak 30 egun eta efemerean izena emateko argitaratu eta 30 egunetan interesdunak izena eman behar dute eta gero izango zen zerrenda zeilkatu eta prozesu guztiak. hori aklaratu behar, jendia jakin behar du, nire ustez jendea nana zain nengo lista, baina esan bakarri jakitzeko zerbakia eta hori informazio Egiten danean boletinera eta danean deialdia ja herritarrak izena emateko eta hori dara komunikatu egingo da. Egitean hauetan onartzearena boletineko epe horiek egiteko ja uste. Gure eskatzen duguna da, argitaratu jarri ondo, zeraitik jendia jakin behar du, zeraitik batzuk ezatzen denen lista, ni apuntan malden, eta hor da hor beste ikapena, ez da bakoitzaren kumplitu behar du gauza batzuk, eta hori, gero esatzen gara nazte. Bai, hotelan kasuan, azkenengo, ez dakit, aipatu duen baitare, baina hor, salerosketa egongo otean edo, baina ez dugu jarri jakin, ez dugu benik berrik izan, salerosketa hori gauzatu dan edo ez benetan, baina berez, salerosketa hori gauzatzeko momentu horretan egon bidar du. Ez dugu jakin hori jaindan edo ez. Eta gero bestia aipatu ezu zubia, hori berez bihar goizian zagoan bilera aurreikusita horra zuzendaritzakin, eta ikustu bilerara jutekoa dan edo zan pertsona batek CCR-ean saiedo dago, eta bertan bera da biharko bilera, baina ez bada biharriten, datorren astean edo, eta zan batez ere bilera pixkate egute gisa errepasatzeko, zebai daula aurreikusita hori martxorako bukatzea, orduan, ber hori errespetatzeko moduan da, edo nola dian, kasualidadea hori bihar horrez. Eta gero bestea, Zumarriko prozesuan inguruan enpresaren zeregina. Aklaratzeko bizkat, ez da, azkenean eta teknikun bakoitza bere bideren desberdinekin, eta jakitzeko azkenean, pauso eta zertan. Bale, hor baina, ze esaten duzu, proiektu basikoa inguruan enpresai dagokionez? Bale, hor, atzo eta gaur irekidia sobriak, eta enpresa bat aurkeztu da,
eta, bueno, bai guain behiratu garana da, betetzen ditun gutxieneko eskakizun horiek baldintzak. Atzo bukatu zen eskaintzak aurkezteko epe, enpresa aurkeztu da, atzo zabaldu zen dokumentazio administratiba dana zuzen zegoen, gaur zabaldu da lugaren sobrea proposamente egituena, eta hori nola baloratu berde adituen komite bat, baina bialdu zeie horiek, eta espero dugu, urte bukera asko jota urte hasieran, baina ekitea txosten hori, eta zabalduko genuke hirugarren sobrea proposamen ekonomikoena, eta ja horrekin, esleipen diteko egongo. Jose Luis keitu duanari, esleituko zaioa, betetzen badu gara, enpresa horrek. Enpresa horrek proiektu basikoa egingo du. Proiektu basiko hori egiteko, hilabete erdiko epea emango zaio, orduan, beraiek proiektua amaituta, basiko hori amaituta enpresa horrek egituko du, otsailean amaierarako, martxoa hasierarako. Tarte horretan, esleitzen dugunetik egiten hasten denera proiektua egongo da, azken ekitaldi hori, informe horrekin, dosier horrekin, Itziar González eta Ester Zagabit eta saioa ere, arkitekta egongo dira, enpresa horrekin harremanetan, informe horrek eta partaidetzak emanduan guztia, enpresari ere komunikatzeko, pixka bat herrian emandan prozesu guztia, eta horretan dira ideiak edo aurreikusi behar diren gauz guztiak, eta enpresak kontutan hartu beharko luke hori, edo berak aurkeztuko duen proiektu basiko horretan, edo udalari aurkeztuko duen horretan. Hori da pixka bat bidea, baina enpresak egin beharko du proiektu hori, otsailaren amaiera, martxoaren hasierarako. Guk aurkeztu beharko ditugulako Europako funtsetara, martxoaren erdirako edo egin beharko dugu Eusko Jaurlaritzaren, Geoparkaren bitartez eskaera guzti hori. Pixka bat hori izango da sekuentzia edo epeak hori hori. Nola hiru proiektu basiko, proiektikan ez badakagu... Ez baina hori, bautariren erdirako, jakingo dugu ja, enpresa hori aurkeztu dana. Betetzen dituen guzti, eskatutako guztiak, horiekin harremanetan, eukiko dugu ja, horretako ere informe edo dosier definitibo hori, Itziarrek egingo duena, eta harremana egongo da enpresa horrekin, transmititzeko partaidetzen hartzen dago. Bueno, listo, Juan. Bale, maikizatu emango dugu osoko bilkura. Eskerrik asko, ondo amaitu urtia, eta urtiara hasieran eta zain hori da zain. Eskerrik asko.